Gaur komertzio berdea eta iraunkorraren aldeko proiektua aurkeztuko dugu eta horretarako nirekin Pedro Ocampo, Bizkaiko Merkataritzako Enpresari Kontseiluaren presidentea dugu eta alde horretatik nire eskerrak emanen dizkioke hemen egoteagatik gaur gurekin. Ze bultzako proiektu hau proiektu importante da dudarik gabe, ezta? Kontzientea garelako gure saltoki txikia batez behar dutela gure laguntza, instituzioen laguntza, jakin dakigulako krisialdi honetan, krisialdi hau pairatzen ari direlako eta gogor, denok dakigu moduan krisialdiak datozenean kontsumoa atzera botatzen du eta gehien notatzen da nabaritzen duen atzera botatze hori gure saltoki txikiak dira. Eta beraz, kontzientea garelako udaletik jarri ditugu legealdi honetan martxan hainbat ekimen sektore hau dinamizatzeko plan, diseinatu dugun plan honen barruan, ezta? Eta alde horretatik gogoratu nahiko nuke, alde batetik adibidez merkataritzen maila antolatu dugula, zabaldu ditugula kontratatzeko diru laguntza bereziak, ari garela gure gune komertzialak berristen, urbanistikoki aztertuta, eta ari garela baita ere getxolanen bitartez ere merkatarie eta komerziantei hain zuzen gure aholkularitza ariketak eta ere garatzen alde horretatik eta ez dugu astu behar ere azken urte hauetan presio fiskala ere jeitzi egin dugula laguntzeko bide horretan ere, ezta? Beraz, aurrek urtean Zekobitik proiektu hau aurkeztu zigutenean argi ikusi genuen aukera oso interesante eta garrantzitsu bat zela hildo horretatik jarraitzeko eta gure saltoki edo merkataritza txikiei laguntza bat emateko bidea zabaltzen zuela nolabait, ezta? Ikusten genulako argi proiektu honen bitartez nolabait gure merkataritzaren konpetitibitatearen alde egiten zuela eta bestaldetik nolabait garapen iraunkorraren aldeko proiektu bat zela, ezta? Beraz, bi ikuspegi egietatik oso proiektu interesantea zela ikusi genuen eta hori dela eta erabaki genuen Zekobirekin lan egitea, ezta. Eta beraz, gure aldetik gure laguntza eta babesa guztia eskaini genuen eta jarraitzen dugu eskaintzen eta eskertzen dugu merkatarien konpromisoa eta merkatariek 29 merkatari horiek hartutako konpromisoa seria delako, konpromiso eta obligazio zehatz batzuk zehazten direlako proiektu honetan eta egin behar dutelako, baina batez ere nolabait gure udalerriko konpromiso bat ere delako. Azken batetan iraunkortasuna hitz egiten baldin badugu, eurek jartzen dugula dutelako euren garuna nolabait herri iraunkor baten alde. Eta hori ere barolatu behar da. Nik eta nire itxaropena eta nire konfiantza da merkatariek egin duten apostu hau euren onerako izango dela, garai zaio hauetan, eta horregatik egiten dugu proiektu honen apostua. Beraz, eskertu konpromiso hori, lagundu konpromiso hori aurrera eramateko, eta eskertu ere Zekobiri nolabait getxo erabiltzeko proiektu hau aurkezteko momentuan. Ez dugu astu behar, azken batean aitzindariak garela, gai honetan ere, beste udalerri batzuekin, baina getxo izango da aitzindariak kasu honetan ere. Eta beraz, gure balorazio guztiz positiboa.